Argider Izasti Oñatiarrak egindako erronkari esker Aloinak badu Everestina, 188 kilometro, 19 ordu, 11 litro edari eta 2 makarroi platerkada izan dira besteak beste erronka zoro hau betetzeko osagaiak. Everestina egitea bururatu zitzaion txoko berezian egin dugu Argiderrekin hitzordua. Argider, hementxe zeure etxeko balkoi txoko honetan gaz, paisaje ederratzean bai, eta leku honek dauko, ez? Azkenean zeure erronka zoro horren zergaitia. Bai, hasieran jatorria hemendik etorrez, hemen azkenean ordu asko, kafe asko, beti leku berdina begira, eta hemen hasi izan dana, ez? Nunbaiten irakurrenen Everestin hori zer zan, batez be estatu batuetan eta kanpoan jente asko, tendentzia asko huela, bere egunean kontadorre baita ineben bere errekor partikularra, ez? Eta Everestinari buruz irakurri eta Aloina aurrien ikusi eta hortik urten zan pitin bat, ez? Everestina leku askotan ninja eta Aloinan izango zen, zenbat igoera izango zian, politia izango zen, da horraz izan dana, ez? 2-3 bat urte edo, esan bueltak aia. Argider, aipatu duzu Everestin hori ez dakidana da, eta ikusentzuleak jakingo duten edo ez. Nik gutxi gora bera badakiz zer den, zuri entzun da, baina azaldu ikusi dit gutxitan, zer den Everestina? Everestina azkenian da, edo bizikletan edo korrika modan jarri izan edo jarri dan kontu bat, eta da Everestetako altuera hori, 8.858 o 50, altuera hori desnibel akumulaua ikia, puerto baten gorata bera, edo kasu honetan mendi baten gorata bera. 2 urte egingo dugu atzera, bertan orduan hasi zen zure buruan, erronka ero ideia zoro hau, ez dakit 2 urte horiek nolakoak izan diren, prestaketa fisikorik, mentalki ere prestatu beharri izan duzun, nola egin dituzun prestaketa horiek, zergatik hautatu duzuen egun horretan egitea, denak badaukalako arrazoi bat, ezta? Bai, hori, buruan sartu itxaten egunen baten proaikia binebela, ikia binebela, eta garbi neukan Aloinan izan bezala. Eta oin 2 urte da zinitzen, da zailena zan hori, ez? Lasterketa batera apunta izan nien ja data hori jarrikia dau, eta euraldixea urteten da, eta basoi ez aurrera, ez? Eta hemen zaila izan zan hori, ez? Neure kontura eminen gauza bazela zan, data konkretu baten neukan, orduan fetxa hori topaikia, ez? Beti familixeakin, kezi baskaixak, kezi jaixak, kezi futbola, kezi pelota, edo gero beste gauza bat, Aloina kondizioetan topaikia, ez? Lain horik ez egotia, eguraldi oso hotza ez egotia, eguna luzia izatia, jaurren mosten dutu maiatza ekaina izatia, bero larre izitia, ize larre izitia. Orduan gutxi gora bera eduki duzu planifikauta, eta gero azkenengo momentuan jain bezu aurrera edo atzera, ez? Eta oin 2 urte baina oso berotuetan hauen, datarik enen topau, eta ja pasaitzaten urtia edo ja usan ustaila, eta ja horrea urrun urterako jarrenen, eta aurreko urtean ja fizikoki iteko moan dauen, eta henen atzenien topa huekorik, ja iraila jautxaten eta ja esanen urrungo urterako. Eta aurten be, hori ez, horretarako prestaketa berezik irikin barik, fizikamente azkenien ibiten naiz eta gauza konkretua prestatzen, baina ikusten egin ja fizikamente iteko moan dauela, eta ikusten egunean eguraldi on bentana bat eguela aztegukara hortan, erabakinen horrikia, eta gero justo konturatu nintzen hori ez, justo 10 urte betetezian, soplaumana irabazi nebela, egun horretan bertan, eta hasitia begira nundikin eta zenbat metro eta guzti hori, ikusten nik buruan neukan lekutik gora, justo 16 igoera ziala, 16, lehen komentu moen zenbaki berezixa, 16 zenbakixakin irabazi neben soplaumana, eta esan den, danak pagarreien dau, hola izan bia, egun honetan, eta 16 igoera Aloinara. 16 igoera bai, aipatu dituzu 16 igoera, baina 19 bat ordu ere tartean bai, gaueko, goizaldeko ez, 5 laurden gutxi hortan hasi, gaueko 12 laurden gutxi 12 buelta horretar arte. Bai, inebena izan zen, autokarabania gonbiztegin aparkonden, bilbidean hasieran, eta igoera dana leku berdinetik igo eta jaitxin bineben, orduan 3 bizikleta eruen den, badazpadabe, kasu enten etxeko lanak ondo egin behar indokalako, ez? Bizikleta benintzen batekin be asko fiatzen, eta orduan 3 eraman dituen badazpadabe. Eta gero, pasada bakoitzean autokarabantik pasaitiko da aukeria neukan, jana, erana, edo zein aberixa zer gauza, logistika aldetik zentzu horretan erresa da. De hecho, bizikleta bat neukan gabeko fokuakin eta jarrikia, gabe zinebenarekin eta eguna argituen dian ajaren nuen, bigarren bizikleta bat hartu nuen, bigarren bizikleta horretan errepideko grabeleko bizikleta, lehenengo bisak, bigarren nian be neukan errepideko desarroioa orduan fresko nahuela ondo itenen igoerak,
geisten, bueno, grabelekuakin errepidia ez danez, ba, bueno, nahiko sofritzen den, baina eta gero ja ezo momentua, ja fizikamente akumulaiten fantzaten dian, bai hartu den mountain bikea mendiko desarroioakin eta atzen dengo, ez dakiz, 6 igoerak ustotin debela mountain bikeakin. Bai. Aukera neukan, buelta bakoitzian, bizikletaz aldatu, edo jana hartu, erana hartu, edari freskua. Autokarabanan neukan aurreko gunien ninja makarroi perola handi bat, eta gero betiko, gelak eta barritak eta betiko historia, baina horrekin bakarrik azkenian estomaguak ez dago aguantein, orduan zehose solidua bai, gero platanoak eta historia horrei danak, eta gero erateko eruen eben, Aquarius, Powerade, neukan ustot 5 edo 6 litro, pentsaien egun oso berua ez da, horrekin neiku eukikot, eta horre bai harritun denuen, oso egun berua izan barik, 11 litro, azkenean uretik tiratu den, aniturri jan dukan bertan, eta ura eraten, eta 11 litro likido eran duen ez. Eta beste datu bat horren duen jarri, baina harritun den eta hemen pentsaien da, buelta hon izan dian, emaztiak edan, xupauta bokatuzu, zema kilo galdozu, eta ez dakit, ez du kontrola horretik zematekin fan naizen, baina ni 72 inguruan egiten naiz aurretik, eta hon bai. Eta kuriosidadez pixau nintzen, eta 78, ez? 11 litro urreran dut, eta artian be, 4 kilo likido galdu bat, ez? Ostras, enden pentsaien nahi beste inoizango esan di, baina bai, beste kuriosidade bat, ez? Ofizial egiteko ere aukera badago horrelako erronka bat, ez? Betetzen baldin badituzu, beraik zazutako puntuak, baina zuk ez daukazu asmorik, ofizial egiteko. Bai, berez badago pagina bat, eta han registratu daiteke, da pixkat ofiziala izan dadin, baldintza batzu bete behar dira, da pixkat hori ez, igo eta jetxi igoera berdinetik izan behar da, leku berdinetik, zin da zirkularra izan, igoera kompletuak izan behar dira, hau da hasi eta amaitu, zin duzu egin erdiraino igo, berriro erdiraino igo, eta gero bi aldiz goraino igo, edo holako antzerakorik ezin jain. Nik esaten, niri kuadratzen badit nire plan horretan horrela egitea, naiz eta normatibak beste gauza bat esan, niretako da, ez dut ofizial egingo, ez dut inoen registratuko, orduan horrela egingo dut, ez? Baina, ez zitaidan gehiagin porta, orduan egin duena da hori, ez? Ofizial egin gabe, pixkate normatiba hori jarraituz egin, ez? Venga, amairu erna. Ega! Amairu erren, igoeri aloina. Zagazei dedikauta hau. Apa, zagaz! Zuk erronka horretatik zer den irabazi duzuna, zer den errezena egin zaizuna, sailena egin duzuna, zer atera duzun, zer ikasi duzun? Irabazi, hemendik aurrako kafiak, ez? Ja ez dako buruan hori, ez? Egun ematen, hori jain jo, eta jain ja beste gauza batzuk inu hasiko naiz, baina hori jain burutik enduet, eta ne buruekin lasai geraketia, ez? Ikasi, sekula desnibel hori bain nauen, ez dakit, buruan neukan beti, irakurten eben, eta ikusten eben beste batzu beste leku ez da ningiala, eta neu jakitia zer dan, eta zema kostaten dan, eta guzti hori, gero aloinak bere eberestin propio izatia, ez? Azkenean, beste mendi batzuk merezi dugu baita, eta eukitia bere eberestin propioa, eta kosta geixen, igual, fizikoki eta baino, esplikaitea jentiari, ez? Esplikazioak emutia, onjoke ez duzte jarri, baina, bere esplikazioa, niretako bere esplikazioa badako, nahiko harrikada da, baina, baina zeatik induzu, ze motibaiten duzu, ze irabazten duzu horrekin da, ez dakit, lasai loitia eta lasai bizitia, ez? Ez dako esplikazio bat, orduan, batzu begiratu etxola, Izan ere Argider, horixe zen galdetu behar nintzun beste kontu bat. Herritarrak, oñatiarrak, ingurukoak zer esan dizuten, zer feedback eman dizuten, abentura zoro honen inguruan? Hori, ez, gutxi gara bera hori, ez, harrikada, betiko hitza, beti urtetan hitza da, harrikada, ez? Eta, nik berdin esan dira beti, ez, azkenean harrikada pixkat izan behar da, edo harrikada asko izan behar da, ez? Azkenean esaten dira, gauza hauetan eta honi bueltaka zabitzen bitartean, seinalea ondo bizizarena, ez beste ardura batzuk ez dituzula eta lasai bizizarela, ez? Orduan, beti esaten dira, psikologoak harrikadarik ez duten jendez beteta dago, orduan nik urte askotan, harrikada dudakoten eta egiten duten onditeko beste kontu batzuk, ez? Eta betiko, zaila esplikeien, ez? Da norberan gauza bat eta esatu zu, lasai loiteko horren biharrakotzu, eta
Ez, baina hobeto egiten duela. Orduan, Bai, inori kalterik ez txabiten eta ni lasaixo gaketan naiz, in eta aurrera. Askotan da, norberak bere buruarekin daukan pike sano moduko bat, ez? Zeure buruarekin pike hori hartzen duzu eta zergatik ez naiz gai izango hori egiteko. Harrikadazuk nik, dena daukagu hemen harrikada, bakoitza bere dauka modu baten edo bestean, eta harrikada hori oinarri hartuta Argider hurrengo erronkarik bai? Bai, pin bat honen jatorria baita dator eta hemendik aurrera zentzu horretan, lehen bere garaixan konpetitzen eta konpetitze horrek muten oztan, entrenatzeko eta motivazio hori eta horretan dabilen gustora, kompetizioa edo zalaia jaren eben, eta hon izan hori, bizikletan jarraitzen den ibiltzen, baina askotan biozu zehose, eta hau zen gauza motibatzen doztan da, eta eskusa horrekin, bizikletan ibiltzia eta urtetia, eta ez jareti, pinin bat. Eta adibidez urrungo hastian biot laba graveleko beste proba bat, diala 270 kilometro, eta beste abentura bat da, ez da karrera bat, baina da trak batekin, traka jaraiketan, eta leku ezberdina, leku barrixak eta esauketan, eta hor gero badauz baita, bai pakin edo pinin bate bizikleta hartuta, bidaiatze hori, eta hor ideia batzuk badauz, loko pasa, amengo logistika zaila esan lotzeia, hangua, familixia, umiak, zaila bat ondiok, baina ideiak asko dauz, epe motzera, hola, epe motzian bentzet ez dut ikusten, hola, urrungo abenturatxua izango da, laba eta gero, oporretan, astetxo bat edo 3-4 egun hartu, eta bizikletin hablako ruta zirkular bat itean duen baiten, ez txat buelta larri emun, baina baita, niretako, nire kontura eta neure airera, eta bai.